Maiatzaren 24aren karietara, urteurrenaren karietara eta gure frekuentzia berria ospatzeko prestatu dugun programazio berriaren barruan, gaur aldaketari udaletxeetatik erreparatuko diogu, lokaletik foralera. Horixe da, gaurko solasaldiaren izenburua, eta solaskideak luxuzkoak hiru alkate txitagurgarri baitauzkagu gurekin. Barainaingo alkate Andere Oianeder indako etxea, EH Bildukoa, egunon, eta mila esker gurera hurbiltzeagatik, zer moz gabiltza, ikasturte politikoaren azken txampa honetan. Ongi esan beharko. Bai, ja, bukatzeko desiatzen, baino horrek ere suposatzen du energia kartzea eta berez ere indarrak hartzea urrengo ikasturteari heltzeko. Zizurko alkate, Jaun Jon Gondan, gero abaikoa, esker mila hemen izateagatik. Kaixo egunon. Iruñerriko udal guzietan amaitzen da mundua uztailaren 6an edo nola da hori? Bai. Zenot Iruñan argi dago, baina ingurukoetan ere bai, ez? Baita ere. Bueno, beraz, azken txampa gogorrean sartuta gaude, baina badakigu noiz arte daukagun, ez? Azken txampa. Bueno, bada zerbait. Eta azkenik Atarrabiako alkate Jaun, Mikel Oteiza, EH Bildukoa, ongi etorri, zu ere? Mi esker. Zabiltza? Ongi. Ere, bai. Uda behar noitziritsiko zai, eta bitartean, lan askorekin. Askorekin, galtza bete lan. Bai. Bueno, tira, ongi iruditzen bazaizue, asteko atzera begira, jarriko gara. Duela urte bete, Nafarroko parlamentoan aldaketaren indarrek ozta lortu zuten, gehiengo osoa, parlamentario bakar baten aldearekin, eta hor, aintzat hartzen badugu, Ciudadanosekin zer gertatu zen, azken unera arte hor, boto dantza eta parlamentari dantza, gehiengo osoa aldaketak lortu zuen 200 botoren gatik. Pentsaliteke txipa hutsa izan zela, eta batek baino gehiago hori dio. Baina, udal mapari erreparatuz gero, ikus dezakegu gozak bestelakoak direla, izan ere, konparaziora datu bi emanen ditut, gehiago eman genitzake. Populaziorik handieneko 10 udalerritan, UPNeko edo PSNeko alkaterik ez da, eta Iruñerri osoan, alkatetza bakar bat ere ez du lortu bikote klasiko horrek. Beraz, aldaketa parlamentoan eman dezakeena, baina sakonagoa izan zen, ez da, Mikel? Bai, nik argi daukat baietz, herrietan oso nabaria izan zen aldaketa, jendeak apostu egin zuen aldaketaren alde, eta zuk eman dituzun datuak, hor daude ez. Gero, egia da, badagoela, ezakite, boto saltza bat hor arraroa, batzuk herrirako boto bat hautatzen dute gero parlamenturako beste bat, hori alderatzen dituzunen emaitzak ere ikusten da. Atarrabian fijatu naiz, EH Bildutik UPNera. Bai, baten batek esaten zuen analisia egiterakoan, kasuren bat edo bestean gertatu dela. Hori ez, baina argi dago, EH Bilduk emaitza hobeak lortzen dituela udaletan parlamentoan baino. Bai, hori gurean argi eta garbi. Eta zergatik uste duzu dela? Ez dakit, egia esan ez zaila da esatea ez, zergati bat. Nik uste gurean Atarrabian behintzat, nik uste dut oso ongi baloratu zudela jendeak aurreko legealdian egindako lana. Gurean aldaketa oso urrutiti dator, gurean ja ezan duzu bikote klasiko horrek, hitz egingo dugu gero. Bai. Horri ere eskiniko diogu tartetxo bat, Oianeder indako etxea, zure EH Bilduko alkatea. Teoriaren bat daukazu, zergatik emaitza hobeak herrietan, udal hauteskundeetan, foru hauteskundeetan. Teoria baino gehiago bada nik pertsebitzen dudan kontu bat ere, ez da bada gertutasuna. Azken batean, udalak dira herritarren gandik gertuen dauden instituzioak, eta bertan egiten den lana da gehien ikusten dena edo gehien ukitzen dena, ez da? Gehien errealitatera gehien gerturatzen dena azken batean. Eta badirudi Nafar gobernua dela hor dagoen ente bat, eta bai kudeatzen dituela gauza asko eskumenak baditu nola ez da Nafarroko gobernuak, baina herritarren gana iristerakoan ez da gehien ikusten dena biztek eta udal politika gintza, ez da udal gintza da gehien iristen dena herritarren gana. Eta hortaz, bertan ongi lan egiten baldin bada, normalena da emaitzak ere bertan ikustea. Jon, nolakoa izan zen aldaketa gauzatzeko esan edot M24an emaitzak eta gero negoziatu behar da, akordio programatiko bat, hor sigla edo izki zopa handi xamarra daukazue, zizurren nolakoa izan zen prozesua? Bueno, azken finean 3 astetan akordioa izan behar da, eta... Udaletan gainera ezin da luzatu parlamentoan bezala. Hori da, maiatzaren 24an hauteskundeak izan ziren, eta gero investidurak eta sesio hauek izan zen ekainaren 13an, orduan hori daukagu zinegotziak 3 aste akordioa sinetzeko, eta
Zizurren aldaketa politiko potentea izan zen, eta azken finean akordio programatiko bat sinatu genuen geroa bai, EH Bildu, Izquierda Ezkerra, Ahal Dugu, eta gero beste herri taldetxo bat, bai, ex-PSN horiak izan ziren, eta horregatik nioen, izkisopa di samarra zuela, bost indar zarete azkenean. Hori da, bai. Lauko gobernua ez bostekoa. Ez, gobernua bakarrik geroa bai, EH Bildu eta Izquierda Ezkerra. Izkisopa handi samarra, baina lortu zen duten, ezta? Bai. Ze ikasi zenuen prozesu horretan, zer atera duzu hortik? Gauza asko, baina oso interesgarri izan da urte hau eta urtearen balantzea gero eginen dugu, gehiago ari nintzen prozesu horretaz. Gaina zuek, bazento zen, nola zen, zizurko alkate betiko hori, bai, iriarte, ezta, Kim Jong-unen ondotik, demora gehien eman duena agintean, ez? Gutxi bera bera, zenbat urte ziren? Egon da... 6 urte. Alkate bezala, zinegotzi bezala... Beti, ez? Esan dute, iruretan ezortzitik, beti. Ederki, Oian Eder, barainengoa nola izan zen? Gurean normaltasunean bizi izan genuen, nik orain hola begiradatzera botatan ikustu, normaltasunez, ezta? EH Bildu izan zen, aldaketaren aldeko apostua egin genuen non taldeen artean, bozka gehien atera zuena, eta hori bazirudien hasieratik bastante establezitua zegoela, ez? Bozka gehien lortzen zituenari, zegokiola alkatetza lortzea. Eta gero nola ez, prozesu hori, 3 astetan egin behar izan zen prozesu hori guztia, baina amaituta lan potoloa gerora etorri zen. Ze gerora etorri behar izan zen. Akordioa zuek gero ehundu zenuten. Hori, ehundu genuen geroago. Bai, eta udal bezala ze egitura eraman egin genuen aurrea ere, beranduxeago egin genuen. Orduan, fase horiek izan zen, ez? Nabizi alkatetza erabaki, gero udal egitura, eta gero ondorenean, akordio programatikoan sartu ginen buru belarri 2-3 hilabetez. Mikel, atarrabian gauzak bestelakoak, EH Bildu gehiengo osotik gertu ibili-zelako, besteak beste. Eta, gero, lehen ere esan dugu, Gaztearena, aurretik alkatea izan zen, EH Bilduren... Bai, eta aurretik ere nabai gontzen alkatetzan, Pello Gurbindo, orain gure taldekidea dena ere bai. Gurean aldaketa oso urrutiti dator. Eta, gurean hauteskundeak eta gero, argi zegoen gurea izan behar zela gobernua, eta oso normaltasunez ere hasi ginen, banatzen ardurak, eskaintzen bati eta besteari, zaitu ginen adiketa talde gehienak biltzen gobernu arduran edo zakin da zan, naiz eta argi utzi gobernua gurea dela eta minorian gaude, naiz eta 8 zinegotziekin egon. Oso modu naturalean banatu genituen ardura, batzuk hartu zituzten, beste batzuk ez, eta denok lanean, eta egia esan nahiko, oso legealdi ez dakit, lasaia, eta akordio asko lortu ditugu, eta nahiko pozio aldarretatik, bai. Eta tontamentian, ia konturatzeke urtebete joan zaigu. Bai, hala da. Lehendaiziko urte hau, lehen hasitzara zu horrekin eta moztu zaitu. Hemen gaina, alkateen hitza mozten ari naiz. Nolakoa izan da lehendaiziko urtea, Jon? Nahiko, gogorra ez, baina, bizitza aldatzen da. Azken finean, gure kasuan, zu zinegotzi zen zinen? Bai, iruen kasuan, zinegotzitik pasa alkatetzara, nahiko salto garrantzitua da, baina, Gaina gaztetan, atrebentziaz bada zemat urte dituzu, Jon? 24. Alkateri gazteena, Nafarroan, edo gazteagorik bada. Bai, ez nik. Gazteena zuzara, segi barka. Eta gero, Javi Oio Artxasuko alkate, baitere 24 urte ditu, baina pixka sarragoa da. Eta somatzen zaio, gaine. Bai, ez. Eta, urte hau, nahiko ona izaten da, azken finean, uste du, ez bakarri zizurren, baina Iruin herrian, aldaketa hori, ikusten da, ez, kaletan, eta baitere, Usue Barkos lehengo egunean ezaten zuen elkarrizketa batean, orain ikasi behar dugu gobernatzea, ez? Egon dira 20 urte erregimen UPN eta PSNek eta gobernuan, eta orain beraiek ikasi behar dute oposizioa
Eta zuek ere lurrartu behar baita ere, duzu, ez hori baita da, erraza, baina ez da, gobernuan. erakunde batean lurrartu, jakin nolakoak noski. diren prozedura guziak, seno, zinegotzi bezala gontzara, baina etzara ez da gauza bera, ikasi behar da bueno, baina hori. Zer nabarmenduko zenuke, lehendaizik urte honetan lorpen bat, orain burura datorkizuna, Jon? Ba ez dakit, baina, bueno, gauza asko, baina nik uste dut urte honetan, adibidez, aurrekontuak egiterakoan beste moduko egiten dugu, beste gestioa, azken finean udaleko gestioa nahiko aldatu aldugu, eta urte honetan nik uste dut aldaketa hori sumatu eta egin aldugu. Zer nolakoa izan da, lehendaiziko urte hori eder, mugitua. Mugitua, eta lur hartzekoa. Bai, eta normala da ere, bai, azken batean, Jonek epatu duenaren aritik, ez da, oposizioan geunden, zinegotziak ginen lehenagotik ere, baina orain gobernatzea edo alkatetzan egote egokitu zaigu, eta egia da ikuspuntua besterakoa dela. Eta hortaz, horrek suposatu behar du gure buruetan eta lan egiteko moduan, batez ere lan egiteko moduan, aldaketa bat. Eta urte hau nik baloratuko nuke zentzu horretan, ez, ikasten eta metodologia aldatzen. Ikasten, zer suposatzen duen ikuspuntu berri honetatik gauzak ikustea, eta metodologia aldatzen ikustu ere, ikusi dugulako urtetan zehar, lan molde bat egon dela, eta lan molde hori ez dela egokia izan herriko beharrei erantzuteko. Eta hortaz, lan moldeak aldatuta, ja honezkero nik uste dut urtebete pasa ondoren, ja bagaudela egoera egokitu egonkortu batean, buruan ditugun eta akordio programatikoan ditugun gauza guztiak, eduki guztia ja martxan jartzeko, ez? Ikerketa hori egin dugu, lausotasun hori, patxada hori hartu dugu, gobernatzen ikasi dugu, nik uste dut urtebetean ala sortatu dela, eta orain dela, metodologia finkatu dugunez, orain da, pixka bat, gauzak egiten hasteko, egin ditugula jaunezkero ez da, baina bai, fruituak hartzeko unea. Eta fruituren bat aurreratu da, esan lorpenen bat nabarmenduzkero zein? Bueno, hasian aipatu du metodologia aldaketarena. Metodologia aldaketa eta urtebeteko lana izan da, eta honekan aldatzeko asko daukagu ez da, baina metodologia lan egiteko moduak aldatu dira. Herritarrengandik gertu egotea, parte hartze dinamikak martxan jartzea, udala irikitzea herritargoari, gertutasun hori, feedback hori zuzena eta egunekoa izatea, eta ez kontrakoa, ez eta pareta bat, biztek eta herri dinamikoa nahi baldin badugu, udaletik bultzatu behar dugun metodologia ere dinamikoa izan behar du. Zuen kasuan, metodologia aldaketa hori, lehen esan dugun bezala da gauzatua zenuten, beraz, gogorra pertsonalean, baina errazagoa orokorrean. Gurean, nire personalki, nire txati izan da, kriston aldaketa, kriston jauzia, ez? Gainera, zuri egokitu zaizu, alkate bihurtzea eta aurra eukitzea, aldi berean, bai. Aurrori etorri zen, ogia besapean, baizik eta aginte makila besapean, ez? Bai, hori pertsonalean izan da kriston aldaketa. Esan behar dugu da, begizuloak txikitu zaizkizula, asko sobeto zobenien, duela hilabete batzu, etortzen zinenean, begizuloa ziren. Hala ere, badugu hor hobetzeko ere, Hobetzakegu, bai. Kudeak eta eredua eta etxean ere igual zindu behar da. Hori da, estrategia berri batzuk joratu harko ditugu, estela. Eta udaletxean, gurean izan da, erronka izan da, Kirio Gaztearenak egindako kudeaketa itzel horri jarraipena ematea izan da erronka nagusiena, eta egia da ez dela, gurean ez da eten punturik egon, jarraipena izan da, hori legealdia hasi, esan bezala Jonek ekainan 13an, eta hilabete bukaeran jasartu ginen kriston proiektuan kale argiteri guztia aldatzeko, enpresa publikoa, kirolarloko enpresa publikoa martxan jarri dugu, jadanik, ordan esan jarraipena izan da, egin dugun, gure lan izan da, jarraipena ematea aurreko legealdean egin da. Zuri bidi puntu batekin behiratzen izutela, bi alkate berriok. Horrek ere beren suposatzen du, mantentzea eta jarraitzea eta hobetzea egindakoa. Baina lurgartzea gogorra.
Ez, esan dut, ez da gauza bera iristean nonbaitera eta Bai, nonbaitek bere esara, begira zailtasunak honek horrela ditu, nola funtzionatzen ez. dut, egiten ari Bai, gara, edo bai. zerotik hasi behar izatea, ia, ez da, eraitsi behar izatea. Bai. Claro, guk ere izan genuen bere garaian upenea tarrabian egon da urtetan zuenean bezala. Bueno, gure gaina aldaketa, zuek egiten ari zareten aldaketa eta, bueno, estilo aldaketa hori guztia, ja egina genuen, beraz, gurean bidea alde horretatik errazagoa genuen. Haizu eta entzun duzu Arestian, nola aurkeztu dudan mahai ingurua, lokaletik foralera, ez lokaletik globalera, mundu osora, baina bai foralera, zein enean eragin daiteke udaletatik aldaketa orokorra Nafarroan, aldaketa instituzionala, eta espero ezagun politiko eta sozial sakon ere izatea, horrek iraun dezan. Zein enean sentitzen duzu gaitasuna badagoela, ez da, udaletatik horre eragiteko? Mekanismo berriak indarrean jarri dira. Bueno, berriak ez, ja berez bazaude mekanismo batzuk sortuak, ez da, gertatzen da, mekanismoak esan nahi dut, Nafarroko Udaleta Kontzekoen Federazioa, edota kontseilaritza desberdinak, ez da, badaude egitura batzuk sortuak direnak, baina egitura hoiei eman zaien balioa orain arte oso eskasa izan da. Eta hor askotan izan dute errua udalek. Edo momentu horretan udalak kudeatzen dituzten hoiek izan dute ardura, ezta? Ez dela izan eskakizun serio bat udaletatik foralera edo Nafar gobernua ez dela horrelako eskari zuzenik izan. Eta hori nik uste dutera aldatzen ari dela, ez? Entitate hauek guztiek, baita lokalek ere, zera hori hartu dugu, izaera hori hartu dugu, denek lanean elkarrekin egin behar dugula. Lana elkarrekin egin behar dela, eta hortaz, koordinazio eremuak eta sinergia lotura horiek egiteko bideak zabaldu dira. Udaletatik zer egin dezakegu? Nik uste dut asko egin dezakegula, egoera hori egonkortzeko eta indartzeko. Eta gainera, dauden estrukturek horretarako balio baldin badute, orduan eta indar gehiago egin dezakegu udaletatik ere, ez? Eta nik uste dut, bideo horiek irekitzen hasi direla, mankomunitatea adibidez beste ente bat da, ez da horren arteak oso itxia zegoen, baina orain udaletatik egiten denari den lana, zuzena da, behin eta berrez eskatzen digute laguntza, edo iritzia, edo zatozke, eta hau, eta pemusaren kontuarekin adibidez, oso lan serio egiten hasi dela, ez da? Federaziotik, gauza bera, mapa lokalaren kontua, mapa lokala izango da, Nafarroako irudia ikaragarrelatuko duen lan bat, eta ze garrantzia ematen ari zaien udalei, hori oso baloratzekoa da, eta desde luego udalek egin behar duguna da, eskura ditugun zera erraminta hori guztiak erabili, ahalik eta gehien eragiteko, eta ahalik eta erabakirik egokienak hartzeko gure herritarrei begira. Kasu globala aipatzen ari ginen zeharka, eta troikak zer dioen irailean, esaten baitute besteak beste udalei dagokienez egurra sartuko duela. Bueno, tira hori beste gai bat, da guziz bestelakoa. Eragiten alda lokaletik foralean? Bai, dudarik gabe, nik uste dut, eta eragiten alda eta eragiten ari gara, nik uste, ez? Oian errek esan duen arira, ez? Gero, Nafarroko gobernua eta lokalen arteko distantzia hori ere nik uste dut murrizten ari dela, eta elkarlana bilatzen ari dira, saiatzen ari, orain, nik uste dut dengo astean daukagula, ez dakit, beste deitua gaude beste polizia lokalen inguruko koordinazio bilera batera, eta foro batzuk antolatzen ari dira, pizkat, elkarlan hori sustatzeko, eta nik uste dut hori foro probestu behar ditugula, eta baliatu behar ditugula, gero aldaketa hau egonkortzeko, eta sendoa izan dadin, hori da, bai. Bueno, ja, Mikel eta Oian eder esan dute, baina, azken finean, hori, mapa lokala, udaltzaingo lantalde hori, azken finean, udaletik edo lokaletik foralera, ez, nik uste dute, eragin handia egiten ari da, eta nik uste udalek eta Nafarroko gobernuak lana sendotasun gehiagoz egin behar dute, eta nik uste dut egingo dutela. Eta zuek, baduzue astirik politika foral horri erreparatzeko, esan dut, udaletxean sartuta zaudete, egunean ez da itzen bat ordu, tokiko arazoi eta aurre egiten, segitzen duzue politika forala eta segitzen baduzue, nola ikusi duzue, Nafarroako gobernuaren lehendaizik urtea, Oian eder?
Oso gutxi garritzen dut. Egia da garritzen dudala, baino ez akaso nahiko nuke mezain beste. Kudeaketa bai, kudeaketa nola ez, beti eskumenak Nafar gobernuak baldin baditu, derrigorrean Nafar gobernuak hartzen dituen erabakiei begira egon behar dugu udaletatik. Hala da. Eta gero, gehiago dena politika gintza edo estrategia politiko horiek eta egia esan, urte honik balartuko nuke toki hartzen bezala, aritu direla, lurrartze. Egokitzen, ez? Bakoitza bere rolak begiratzen. Hori, udaletan ere eskala txikian gertatu da. Talde bakoitzari egokitu zaigu rolak onartzean, baino. Esan dute, parlamentuan, Nafarroko gobernuan, zarata mediatiko asko dago, herrietan ez dago horren beste, horrek aukera ematen du, elkarlana beste modu batean. Eta seguraski ezagutzak harremanak bestelakoak dira. Herrietan, zinegotziok aspalditik ezagutzen dugu elkar. Orduan hor harreman ja honezkero ez da harreman politikoa da, harreman personalare bai. Ez dut ukatzen parlamentuan ere horrela gerta daiteke, ez da, baina azken batean herrietan gertutasun hori ala izaten da, ez? Onerako eta txarrerako, evidentemente, ez duk esan duzun bezala. Baina horrek pixka bat, elkar ezagutzen dugunez, beste erabaki batzuk edo beste estrategia mota batzuk edo beste lan egiteko modu bat suposatzen du. Parlamentuan, en fin, hori ja beste eskala bat da eta horze gertatzen eta injerentzia horiek ere gertatzen direla, ez? Prensaren gogo hiek sartzeko eta eta laguntzeko eta Jon Gondan, zuk nola ikusi duzu, Nafarroko gobernuaren endabiziko urtea eta zelarazioa ginen zen. Hombre, nahiko ongi, urtea uztaien izango da, ospatuko dute, uztaiaren 23an uste dute. Gari gara lauare karietara, baina egia da gobernuaren baina nik uste dut, azken finean, hilabete hauek izan dira, asentamiento, zeren azken finean, aldaketa udaletan nahiko gogorra izaten bada, Nafarko gobernuan, dirudi, nahiko gogorra izaten dela, ez? Baina nik uste dut, akordio programatiko sendo eta potentea izaten dutela, eta nik uste, nahiko ongi ikusiko dugu gero 2019an egingo dugu balantze orokorra, ez? Baina urte honetan ikuste dut nahiko ongi egin dutela. Mikel, zuk nola da akusatzen? Nik uste dut erronka mundiala dela kriston aldaketa daukago horretik, eta, jakin behar dugu, badakigu, eskuin mediatikoa egongo dela luparekin begiratzen, ematen diren pausu guztiak, egongo dira, saiatuko dira gure arteko liskarrak sortzen, eta bar. Orduan, nik uste dut jakin behar dugula dalako, egin behar dugu alako ariketa, itxi den edo zer, jakin behar dugu bideratzen hori, kanalizatzen ongi, lasaitzen, eta beti ere ez galtzen norabidea, eta jakin da, sartu garela honetan, aldaketa beharrezkoa zela Nafarroan, bestela, badakigu alternatiba zein den, hortaz, ados jarri gaitezen, guazen aurrera, Jonek esandako akordio hori hartuta eskuan dugula, guazen aurrera denok, eta utzi behar ditugu, jakin behar dugu uzten, nik uste dut alderdikeriak eta gauzaiek utzi behar ditugu, jakin behar ditugu alde batera uzten aldaketaren. Ardura historiko eskatzen duzu. Bai, nik uste dut ala dela, eta ikusten dugu, eta nik ikusten dudanean eskuin mediatiko hori hain urduri eta hain salati eta denbora guztian oiuka eta liskarrak. Horren egungo azaleko irudi bat ez da ikusitzen duten, gainera lokalarekin zer ikusia bazuen Antxo Azkarra etorbidean, Iruñeko Antxo Azkarra etorbidean harturiko argazki bat, etxe bizitza batetik, eta zuaitz mordoa ikusten zen, eta titularra zen etxe bizitzei mehatxu egiten dieten zuaitzak. Bai. Iruditu zitzaidan, sormen handikoa asko gustatu zitzaidan. Bai. Kazetaritza berria, hor kritika egiterakoan agintariei beste maila bat, beste koska bat. Bai, edozein gauza da itzakiona, eraso egiteko, kasu honetan zuaitzak direla. Zuaitzale podemitak, edo zaito songi nola zen kontua. Oso estilo jankian, ez? Azkenan, etxaiak bilatzen edo non. Bai, zombien, oldarraldia horrela. Ezak zein espaloi
apurtuta dago, eta esaten du, baina hori ere aurreko legealdean apurtuta zegoen, jadanik, hori ere... Tenisen atzealdeko orubean, etxabe horiek bazeuden aurreko legealdean, eta jende kopuru bera bizitzen hor, konparazio. Horregatik. Nik uste dut barkatu, duela urte bete askok dudan jartzen zuten aldaketaren aldeko bostek zerbaiterako balio dute zuten. Hau da, aldaketa, eta esatu, ja vienen los baskos, hola, eskua botatzen burura, eta kontuz zaren hauek kudeatuko dute, eta ez dakiz behiazak ezkingo duten, eta kontuz. Eta urte honetan, nabarmen geratu dena da, bai udalerrietan, eta baita Nafar gobernuan ere, Nafarroko parlamentuan ere, hori ez dela ala izan. Eta gainera gauzak ongi egin daitezkela, eta orain ikuste dut gaur egun urte bete pasata ez duela inor dudan jartzen kudeatzeko gaitasuna badagoela, eta ongi lan egiteko gaitasuna ere badagoela. Eta hori balorean jarri behar den kontu bada, horregatik urte bete zentzurretan oso positiboa. Egon kortzea edo gutxinez iritzi horiek, kontrako iritzi horiek isilaraztea lortu delako. Beste datu positibo bat, inoiz baino alkate euskaldun gehiago dauzkagula. Irun herrian eta guretzako hori gauza handia da. Beraz asko eskertzen dizuegu gurera hurbiltzea. Jon Gondan, Nafarroako alkaterik gazteena estimatua. Mikel Oteiza, urtebeteko aur batena eta mi esker etortzeagatik. Zuei, mi esker. Pertsonala da, oian eder, baina gure entzulei esanen diegu, aurki ama izanen den, marenengo alkate oian eder indako etxea. Sorteo no son guion da. Eskerrik asko. 7 beteko gaude, esanen dugu. Hori da, 7 beteko gaude. Bi geratzen zaizkigu oraindik. Bi geratzen zaizkigu. Hau da, masartzeko edo ez dakit. Hori da. Ederki oso guion da guztia. Eskerrik asko. Estimatua dago, entzule jaun andere maiteok badakizue zer datorren jarraian albiste emankizun jaburra, FM-ko 88.3an Euskadi Irratiko lankideen eskutik, eta horren ondotik zer, bada Metropoli Foral gehiago, Peio Arginaren handiarekin. Goizeko 10 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, Gasteizen martxoaren 3ko 40. urteurreneko ekitaldietarako Zaramaga auzoko eliza erabili ahal izango dutela eta pozik mintzatu da martxoak 3 elkarteko kideten Nerea Martinez Euskadi Irratiko Faktoria saioan. Jarrera aldaketa nabaria antzemandu gotzaitegian Juan Carlos Elizalde gozai berria sartu denetik. Elizaren erabilerari buruzko zehaztasunak oraindik hitzartu behar dituzte, baina asmoa da auzoan zehar bisita gidatua egin ondoren bideo baten emanaldia eskaintzea. Garrantzitsua izango da 1976an gertatu zenaren egia ezagutzeko Nerea Martinezen hitzetan. Bai, ondo dago zen guretzat memoria historikoa zabaltzeko eta gertatu zen benetako egia erakusteko beste baliabide bat da memoria lau. Zen eta ez dugu ahaztu behar 40 urte pasa direla, baina Estatu Espainiarrak mantentzen duela bere horretan bere haien gezur ofiziala, ezta? Eta hori desmontatzeko eta benetan gertatu zena zabaltzeko guretzat oso baliagarria da memoria lau. Tabakoaren kontrako nazioarteko eguna da gaur, Osakidetzaren arabera, Euskal Herrian laurdena da erretzaile, Osakidetzaren eta Osasunbidearen datuen arabera, eta gertatzen diren heriotzen 12% atzean tabakoa eragile arriskutsua da. Baina hilala ez, bataz beste 10